Gure gonbidatuak ere irabazi du orain dela ez asko lasterketa bat. Egun batean irabaziko zuen hori, baina... Asko nekatuta. Baina pixka nekatuko zen, ez? Sartzeko esango diogu, mendian korrika sarritan ikusi dugun arren lasai ederrean egoteko tartetxo hartzera gonbidatu dugu aldapari gabe. Ez da lehen aldian gurera datorrena. Biba, Oiana Kortazar. Amo, Oiana! Arratxaldeo, nafarrekoa! Epa, ongi etorri! Zer moduz? Eixeri lasai, Bueno. Zer moduz, Oiana? Ondo? Gustora? Gustora, mentxe, beti gustora hemen. Bai. Oiana, Arrasate udalatx mendi lasterketan 21 kilometro. Aran trail mutrikun 30 kilometro. Zenbat korrika, zenbat kilometro ingo zenituen denera urtengo denboraldian? Inoiz kalkulatu duzu? Ez dut kalkulau ez. Ez dut kalkulau, zenbat lasterketen ditudan galetuko gazostasun be ez dakit. Denboraldi honetan? Ba, ez dakit zenbaten ditudan. Horrek esan nahi du asko. Bueno, asko, baina edo ez dutela eramaten horren kontua egisa zan. Bueno, Burdineziko mendi lasterketa pasaren hilabetean, ekainean irabazi zenuen, lasterketa solidarioa. Besteak beste, esperotako emaitza izan zen? Bueno, lasterketa batera juten zanean beti jonbiaz hasiera baten behintzat, asmo horrekin, ez? Nire kasua behintzat hori izaten da nire onena emoteko asmoakin juten banaiz, aukerak egongo dia irabazteko orduan hasiera baten behintzat asmoa bazan, eta lortu neban. 1000 lagunetik gorak hartu zuten parte lasterketan eta bildutako irabaziak Gurutzetako ospitaleko egonaldi luzeko pediatriko unitatearentzat dira. Baina badu beste ezaugarri bat ez da lasterketaz? Bueno, lasterketa honek ezaugarri asko dauzka eta egon naizen lasterketa guztietatik kontutan hartuta internazionalagoak izan dianak, herrikoak izan dianak, danak kontutan hartuta, esango nuke berezizena izan dela, dalakolako mix bat, nahazketa bat bezala, herri lasterketa edo lasterketa popular bat, eta benetan oso antolakuntza top eta ona daukan lasterketa baten artean. Hortaz aparte, Bizkaiko, Burdineziko, Euskal Herriko historia parte hori kontatzen da, Gerra Zibileko historia hori, ibilbidean zehar bertatik pasatzen galako, lasterketan zehar nondik jun behargan indikatzeko ikurrinaz indako banderin batzuk dare, Euskal Herrian lasterketa asko dare, eta hori lehenengo aldiz ikusi izan dut nik lasterketa hontan. Eta, reperkusio aldetik eta antolaketa era aldetik dauzkaten hainbat ezaugarri gaitxikoan, eri behintzat atentzio asko dituzostan joan zan urtean, eta urtean berriz joatia nahi izan dut. Hor bidean lubakiak, bunkerrak, memoria historikoa presente dago. Izaten du korrikalariak denborarik oiei begira botatzeko, oiek sentitzeko, oiek bizitzeko? Nik aurten denbora gehiago izan dut, esan nahi dut, iaz egin ebanez, iaz lehenengo alditza esan, eta iaz nintzen hain konstiente izan. Baina gero ondoren, amaierako bideoak ikusita, baina banak izan aurten zer egongo zan. Eta orduan aurten fijau behin nahi zoizau. Lasterketa lantzea bezala esango nuke. Hori da, baina aurtengoa lehen alditza izan bazan, segurazki, jungo nintzen oso konzentrauta beste lasterketa askotan bezala, eta ez nintzen guztizo hartuko zer zegoan nire inguruan, edo ze montaje zeukaten horri inguruan, ezta? Baina... Orduan, aurten bisita turistikoa egiteaz gain irabazi egin duzu, ezta? Hori da. Horrelako zerbait. Hori da. Hain errexe ez da, Hori da, hain errexe ez da. Bueno, irabazteari buruzari garela, Zegamaizkorri irabazitakoa bazara, bitan, okorrezpalima gaude. Bai, ez da, ikusiko ditugu Zegamako irudi batzuk? Horla, memoria historiko pixko bat egin dugu? Memoria historikoa eta haumenu gaztia ikusiko nahi zolan. Hauxe, Zegamaizkorri. Irudiotan duzuen emakume honek ere badaki zer den Zegaman irabaztea, birritan irabazitakoa baita. 8. egingo du Oiana Kortazarrek. Eta gainera ez dakit nik gustora egongoen, ze bera denarekin agian esango zuen. Nik uste nuen 5. postu buelta hortan edo podiunerako leian ibiliko nintzela. Gero elkarrizketatutakoan entzungo dugu zer esaten duen. Baina behar honda jola, 8. postua, 4 ordu 43 minutu. Bueltan, Oiana Kortazarrentzat. Oiana, eta hor, esate dute ez da, nik uste agian ez dela oso pozik egongo bat eta bestea, zuk esan hori. Baitu hori, esaldi hori entzun barik neukan eta eskat asko guztau. Eskat guztau, ezin leike hain erraz esan, irudi bat ikustia gaitxi bakarrik, pozik egongo gote esan, ala ez da, ni benetan oso pozik heldu nintzen helmugara.
Ze lasterketa bat irabaztia errezago edo zaioa izan lehik, baina esan beharra dago urtez urte hor mantentzia hori bai dela zaia. Orduan niretzako 8. top 10 baten sartu. Irabazin eban urtean baino, minutu eskaz gehiago tardatzea, eta ni baino 15-20 urte gutxeo dauzken nesken kontra lehiatzea, ez da erreza. Fizikoki ez da erreza eta mentalki ez da. Oiana, eta nola prestatzen zara? Niri ditzen zait kirol hau totala. Ez dakit nola esan, salto, korrika, maldak, oso gorre iruditzen zait, baina hau zelan entrenatzen da? Bueno, entrenatzen da, einaz. Mendira jun, ibili. Baina bakarrik ez da izango ibiltzea, gero beste gauza batzuk ere ingo dituzu, gimnasioa dana lagoa. Hori da, nire kasuan eta gehixenon kasuan, indarra asko lantzen dugu, entrenamento cruzado doitxeko bizikletan ibiltzen ga, batzuk iguale guztu ukiko dabe igarixan etxia edo dana dalakoa, baina ez da bakarrik korrika etxia eta mendixan ibiltzea. Asfaltuan behibiltzen ga korrika gainera, abiadura punto bat ere behar da mendixan. Baina azkenean da, hainbat aspektu kontutan hartzia, eta horren azketa bat egin da, eta serio hartzia. Bai, guk serio hartzen ditugu zure hitzak, irakurriko ditugu zuk esandako hitz batzuk, Oiana, 1000 esker bihotzez ibilbide osoan animatzen egon zareten, batzuetan hankak ezpaitira nahikoa aurrera jarraitzeko. Eta hitz hauek zurea dira eta bihotz berde batekin aldamenean. Bai, ba. Entzuten da, aldameneko esaten dutena, sentitzen da, bultzada hori jasotzen da. Bai, asko. Eta, bueno, eta Euskal Herrixan, Segaman kasuan, zale euskaldunak egoten dira animatzen, baina kanpotik ere jende asko etortzen da. Orduan, zale euskaldunek, korrikalari euskaldun bati animatzea, baina gaina kanpotik etortzen den jendeak ere animatziasun oneri, eta korrika gabiltzan guztioi, asko eskertzen da, ze egisa da, momentu askotan, igual kanpotik ikusitxe emon lehike, erdi erraz edo itxen dugula, baina gure buruan bueltaka ibiltzen dian gauzek askotan ez dozkue erraz jartzen. Orduan animo horrek itxen dozkue poliki-poliki aurrera jarraitzea beste pixkat eta beste pixkat helmugar arte. Aurtengo demoraldiak eta azkenekoarekin eta konparaketetan aritu gabe, ezer berririk ekarri dizu? Bereziki destakatzekorik ez dut uste ezer berririk ekarri doztanik, lasterketa bat edo beste ezberdina indotela, baina niretzako beti lasterketa bakoitan naiz eta errepikatuta izan, Burdineziko mendi lasterketa bezala, beti sentsazioak ezberdinak izaten dira, bizipen ezberdinak dira, egun ezberdin bat da, mendia bera ere egoera desberdinan egon leike, lehor egon edo guzti egon, eta, uste bat gehiago daukatela besteik ez. Oiana, zu ezagutzen zaitugu besteak beste azkarri ibiltzen zarelako, zuretzat galdera jolasti eta azkar batzuk prestatu ditugu. Hola, tita erantzutegu. Oine naiz azkarrena, Hemen bai. Hemen azkarrena zara. Errexade. Hasiko gara, guatzen lehenbizikoarekin. Oporretan, mendia edo ondartza? Mendia. Baina gaina kostan bizi naiz, orduan erraz daukat. Baina oporretara eta deskonektatzera zoazenean ere mendia nahiago duzu. Nik gainera, nik ez daukat necesidadek mendira azkar juteko. Hau da, niri berez gustatzen jatena da mendira oinez joatea. Bai? Ni mendiko lasterketetan hasi baino lehen, suertez, ja ezagutzen eban mendisa oinez eitxera junda. Ni Elgetakoa naiz, Elgetan bizi ezkero oso erresa da mendira jutia, eta Elorrioko erdeia menditaldean egon nintzen federatuta, eurekin mendisa zer dan ezagutu neban, mendisa zelan interpretatu, elura dagoenean, ez dagoenean, arriskuak nundaren, korrika ondoren etorri zan. Eta beti eskertu izan dut asko, korrika zen nintzanean mendixan, nik aurretik banekila zer zan mendixa, ze gaur egun jende asko dago, sekula aurretik mendixa zapaldu gabe, korrika hasi dana, ni asfaltuan korrika ibiltzen naiz, eta korrika itxasko gustatzakat, eta modan dago mendixan korrika itxea, eta mendira jungo naiz korrika itxera. Eta hori oso ezberdina da. Orduan, niri berez gustatzen jatena da mendira oinez jutia. Horregaitxik, adibidez, entrenatzera juten naizenean mendira, oso gutxitan juten naiz pereza punto batekin edo, ze badakitala medio bat beti disfrutaukotena eta gorputzak esposta erantzuten azkar juteko, polikixau junda ere berdin disfrutatzen dut. Nik nire mendixa da menditerapia total. Egun asko dare juten naizela mendira ez entrenatzera, baizik eta mendi huelta bat ematera noia. Begira, oso ongi. Entrenatu, esnatu berritan ala lokartu aurretik?
esnatu berritan. Bai? Bai, esnatu Eta berritan. ondoren eguna egin, ezta? Eta ondoren eguna. Bai. Eta onja semiak nausitxuak diat, ez daukat necesidadek, baina txikitxak izan dian bitxartean, goizeko 5:30 aldera jeiki eta 8:00 nire entrenamentuak amaituta egoten zian, eta beti kostau izan jat gutxi hau, goizeko lehenengo edo guneko lehenengo ordutan gorputza martxan jartzea, amaiera aldera bai. Baina oetik jeikitzea, bai, kostako zan, edo ze? Ordu horretan, goizeko 5 eta 5:30. Umeak txikixak zianean, beste vitalidade baneukan. Oin gorputzak gero eta gehiago eskatzen dozta loitxia. Eta iratzargailua joaten daren bakoitzean, ere buruan rekalkulo bat eitzen dut, horianak gaur ze guekito dauzkazu egunean zehar, beste momenturen baten entrenatzeko. Zu izango zinen etxea etorri eta denak maindiriari erantxita zeudenan entrenamentutik etorri eta venga, denak gora, denak altxatzen zituena eta denak esnatzen zituena. Baita ez, ni energiakin hastiakin nahikoa neukan. Baina beste, hori baino gehiago beste positibidade batekin hasten dozu eguna. Bai. Energia emango dizu, ez? Eta energia horren ondorioz, gogotzu hau hasten dozu eguna. Ondo, beste galdera bixi bat. 30 kilometro mendian oinu txik edo 30 kilometro mendian urik edan gabe? Jesus Maria. Ufa. Bixak zaiak, Biak txarrak. Eta biak txarrak, ez? Biak txarrak, bai, eta zegenean nire kasuan nik ur asko edaten dut, gorputzak ur asko eskatzen dut, orduan izango balit naizela pertsona bat ur gutxeran da aguantatzen dutena mendixan. Batzuk ikusten dira oinu txik, Bueno, mendian ez dakit, baino... Bai, nik ere mendixan ikusitza daukat, pasadan urtean Frantzian lasterketa baten, esan eban izengizko izango da mutil honek amaitzea, eta amaitxu eta ondo izeban gainera. Bai, enkambio nik juten naiz oinutzik mutrikun harri hartian ondartzora eta janketako mine ukitzen dut. Baina, kosta bingo jaten, bisetako bat aukeratu beharko banuke, oin esango notzun, igual ur gabe. Ze badakit zer dan hainbat kilometro itxia ur gabe, ez dotelako euki aukera itxia. Aurretik edan nahikoa eta... Ez duzu probatu oinutxik, ez da? Hori da, oinutzik ez dut probatu. Utzi zauriak eta ingo dira. Aldiz, hainbat kilometro itxia ur gabe, ez dotelako euki aukerarik betetzeko urbotegin hori, edo anoa punto gutxiegi egon dialako lasterketaren baten, badakit zer dan, baina oinutzik ez dut probatu. Baina oinutzik oso ongi. Ez dela indeteko oinutzik, baina buruz bera, eskuekin. Hoxe, aukera hona da. Oiana, gaixotasunen baten ondorioz korrika egin ezin dutenen erakundearentzat dirua batzeko erronka dago. Martxan, ez da? Bueno, erakundea baino da erronkaren izena hori da, eta erronka hori zertan datza, bada, Espainiako punto ezberdinetan, herri ezberdinetan, egun bakoitzean 50 kilometro korrika ingo dia, guztira dia 2300 kilometro edo, eta Euskal Herrixan pasauko da Gipuzkoati Lazkao eta Beasaindik izango diala, ustaiak 18 eta 19. 18an Lazkao ondala usteot eta 19an Beasainen. Zirkuito urbanoak izango dia, asfalto zeingo dian, bai, eta horren helburutako bat da, erronka honen pertsona principala da Fernando izena daukan gizon bat, bere burutapena izan zalako, eta berari pixkat apoio bezala emateko, hainbat korrikalari garen, ni, eta gero ez dakitiko goan dezuen aspaldi txirrindularia izan dako Roberto Eraz, bere anaia mendixan korrike biltzetana Miguel Eraz, eta ni, gare korrikalari bezala berai soporte da apoio pixkat emanez. Orduan, Fernando korrika di joan bitartian, bertara herrira gerturatzen dan edonork beraren albuan korrika itxian nahi baldin badau, pixkaz jai giro bat edo sortu dein, herrixan eitzen dian zirkuituak dia. Igual, 7 edo 10 kilometroko ibilbide bat antolatu, eta horren inguruan hainbat buelta, gutxi gora bera 50 bat kilometro osatu arte. Eta erronka bakoitza ospatzen dan herrixak berak, aukeratzen dau herri hortan batutako dirua ze erakunderi bideratu. Orduan, Euskal Herrixan kasuan, Gipuzkoaren kasuan, zeka justa aurten Bizkaitik ez da pasatzen, baina Gipuzkoako esklerosis anizkoitzaren elkartarentzat izango da dirua. Eta, Fernandoren partez gainera, bera oso posi dago nik honi buruz hitz egitea gaitxik hemen, ze bere asmoa da atorren urtean 2300 kilometro baino desente gehiago eitxea, eta Euskal Herritik etapa askoz gehiago pasatzea, beti jasotzen da belako babes asko Euskal Herriaren partetik, eta orduan, kamisetak eta salgai dare, baina Euskal Herrixan kasuan, Gipuzkoaren kasuan, bakuntza elkartea da, guzti hau martxan daukana, eta beraien bitartez bideratuko da laguntza ekonomikoa, orduan, batematek lagundu nahi izan ezkero, bakuntza taldea topatu, taldeo erakunda topatu desatela sare sozialetan, eta horren bitartez
lagundu leike. Ze ondo esplikatu duzun, benetan hasita bukatena zehargita ondo, erronka oso motibagarria. Karrera baten baino gehiago gizarditzu dut, esan eta gana ondo esaten duten. Esan dituzun data horietan, gerturatu korrika egin edunak. Bertan gerturatu, egunean bertan gerturatu eta korrika egin. Ginera Fernandok esan dau, inorrez juteko azkar korriketxoko asumakin zeberak markatzen da bela, noiz hasietan, noiz amatxu eta bela tranquilingo da bela, ze egun batetik bestera, ez da hain azkar rekuperatzen eta hainbat etapa dauzkadi, 30 piku etapa, egunero 50 kilometro, eta herri batzutan adibidez, piel de mariposa ditzen den umetxo batendako batuko da dirua, besteren baten ela, beste baten ezberdinak, eta herri bakoitzak aukeratzen dauz ze kasoren dako dan. Beraz, Beasainen eta Lazkaon izango da hemen gure kasuan, eta denera 2330 kilometro egin behar ditu berak. Bai, berak egingo ditu kompleto, danak. Eta ni adibidez gerturatuko naiz, Gipuzkoan egingo dian bi etapa hoietara. Miguel, Roberto gerturatuko dia beste batzutara. Fidel izeneko gizon bat ere figura importantea da hor, ze pasadan urtean Beasainen, justo azte burontan Beasainen ospatuko dan mendira azterketa irabazi zeban Fidelek, eta berak dauka gaixotasunetako bat, ondiokan ez dauka oso garatuta horregaitik jarraitu dezake korrika itzen, da gainera, imagina ze mailatan, baina bera ere egongo da apoio bezala Fernandori, eta hoxe, segun nun tokatzen dan etapa bakoitza, eukiko ditu laguntzez berdinak. Ondo, Lazkao eta Beasain, uztailak 18 eta 19. Hortxe haukagu itzordua, bakoitzak laguntzeko eta korrika eginez, gure solidaritatea agertzeko.